Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, selektibitateko fisika azterketa ariketak egingo ditugu. Hasteko eremu elektrikoaren ariketa landuko dugu. 2019ko ekainako fisikako azterketatik hartutakoa. Horrela dio ariketak. 2 bider 10/6 metro segunduko abiadurarekin igitzen ari den elektroi bat, 400 newton zati kulomeko eremu elektriko uniforme batean sartu da. Elektroiaren abiadura eta eremu elektrikoaren intentsitatea, norabide eta noranzko berekoak direla jakinik, A. Zer distantzia egingo du elektroiak eremu elektrikoan hasi eta gelditu arte. B. Zer balio izango du elektroiaren energia geldirik dagoen aldiunean. Eta C. Elektroi bat izan beharrean positroi bat izango balitz partikula, zer abiadura izango luke eremuan sartu eta 3 bider 10/-8 segundu geroago. Ariketa honekin hasteko, lehenik eta behin jakin behar dugu eremu elektrikoa kontserbakorra dela, ondorioz energia mekanikoa kontserbatu egingo dela. Hau da, energia mekanikoa konstant izango da, ondorioz energia mekanikoa hasieran eta energia mekanikoa amaieran berdinak izango dira. Ondorioz, kalkulatzeko gure elektroian eremu elektrikoan ibilitako distantzia, egingo duguna izango da hasierako aldiunean gure energia nolakoa den ikusi eta gelditzen denean gure partikularen energia mekanikoa nolakoa den ikusi eta konparatuko ditugu. Orduan, energia mekanikoa hasieran eremu elektrikoan sartu bezain laster bakarrik dauka abiadura, ez dauka distantzia diferentziarik, ondorioz gure energia mekanikoa hasieran bakarrik izango da energia zinetikoa. Izango da energia zinetikoa hasieran. Hau da, erdia bider elektroiaren masa bider elektroiaren abiadura berbi. Hau hasierako unean. Gure partikula gelditzen denean, hau da, bigarren unean, gure energia mekanikoa, amaieran, gelditu egingo da, ondorioz ez du energia zinetikorik izango. Ondorioz, gure energia mekanikoa amaieran, bakarrik energia potentziala izango da. Hau da, gure kasuan energia potentziala izango litzateke Q bider eremua, bider egindako distantzia. Isa, kasu honetan, izango litzateke gure partikulak ibilitako distantzia eremu elektrikoan. Eta Q bidere izango litzateke eragindako indarra. Ondorioz, hau jakinda eta jakinda energia mekanikoa konstantea dela kontserbatzen denez, ondorioztatu dezakegu, energia mekanikoa hasierako momentuan berdin amaierako momentuan, ondorioz, sartuko dugu bakoitzaren azpiformula. Ondorioz, energia zinetikoa hasieran izango da berdina energia potentziala amaieran. Orduan, bat zati bi bider elektroiaren masa bider elektroiaren abiadura berbi izango da karga bider eremu elektrikoa bider egindako distantzia. Kasu honetan, guk kalkulatu nahi duguna izango da egindako distantzia, ondorioz hemendik askatuko dugu. Eta gure kasuan isa izango da, hau biderkatzen dago zatitzen pasatuko da, orduan izango da elektroiaren masa bider elektroiaren abiadura berbi, zati bi bider karga bider eremu elektrikoa. Elektroiaren masa jakin behar dugun datua da, hau da 9,1 bider 10/-11 kilogramo. Elektroiaren abiadura hasieran haiek esandako datua da bebai, 2 bider 10/6 kasunetan berbi, gero karga izango litzateke elektroiaren karga, bebai jakin behar den datua, 1,6 bider 10/-19 kulom, eta eremu elektrikoa haiek emandakoa 400 newton zati kulomekoa. Kasu honetan, kalkulagailuan sartzen baditugu datu guztiak, lortuko genukeen distantzia izango zen 0,0284 metro. Eta hau izango litzateke gure elektroiak eremu elektrikoan sartu bezain laster gelditu arte ibilitako distantzia.
Gero, hau izango litzateke A atalaren erantzuna. Gero, berako eskatzen digute elektroia gelditzen den aldiunean energia kalkulatzeko. Ondorioz, esan dugunez, elektroiaren energia berdin izango da hasieran eta amaieran, kontserbakorra denez. Ondorioz berdin zaigu zein puntutan kalkulatzea berdin izango delako. Ondorioz, nik kalkulatuko dut energia mekanikoa amaieran, baina jarriko dut energia zinetikoa hasieraren formula. Zergatik? Ematen didatelako masa datu bat delako eta abiadura haiek ematen didaten datu bat delako, ez nik lortutako. Osa, energia potentzialetik bebai lortu dezakedala, Q bideriz eginez, baina nik lortutako datua denez, saiatuko gara haiek ematen dizkiguten datuekin lortzea. Ondorioz, energia zinetikoa izango litzateke. Bat zati bi bider, elektroiaren masa bider, elektroiaren abiadura berbi. Kasu honetan, datuak sartuz gero, lortuko genuken emaitza izango litzateke 1,8 bider 10 ber minus 18 joule. Bai, energia jouletan lortzen da. Energia momentua, energia mekanikoa gelditzen denean, 1,82 bider 10 ber minus 18 joule izango litzateke. Eta azkenengo galderan, esaten digutena, esaten digutena da, imaginatzea gure partikula, elektroi bat izan beharrean, positroi bat izango litzakela. Orduan, jakin behar dugula, eta elektroi bat sartzen denean, eremu elektriko batean, bere noranzkoa berdina denean, geldiarazi egingo du, baina positroi bat izatekotan, geldiarazi beharrean azeleratu egingo du. Orduan, kalkulatu beharko dugu zein den gure positroiaren, kasu honetan, abiadura, denbora hasi eta 3 bider 10 ber minus 8 segundura. Horretarako egingo duguna izango da dinamika hori sinematika aplikatuz. Ondorioz, guk dakigu indarra izango dela masa bider azelerazioa, Eta, bebai, indarra izango dela, kasu honetan, esan duguna, energia zinetikotik hartutako, energia potentzialetik hartutako Q bidere, Q bidere. Ondorioz, bi formula hauetatik atera dezakegu gure azelerazioa izango litzatekela horrengoa. Azelerazioa berdin, Q bidere, zati, masa. Orduan, jakiteko zein den abiadura 3 bider 10 ber minus 8 segundu pasa eta gero, sinematika aplikatu beharko genuke. Hau da, abiaduraren formula erabiliz. V berdin, V0 gehi AT. V0 zein da? Haiek hasieran ematen diguten abiadura. 2 bider 10 ber 6 metro segundu gehi. Azelerazioa kalkulatzeko, kasu honetan, askatutako azelerazioaren balioa sartuko dugu. Kasu honetan, Q bider E, zati masa, bider denbora. Formula honetan sartzen baditugu balio guztiak, hau da, Q elektroiaren karga, eremu magnetikoaren balioa, eta M elektroiaren masa sartzen badugu, eta haiek emandako denbora datuarekin, lortu ahal izango dugu abiaduraren balioa. Kasu honetan, izango dela 4,10 bider 10 ber 6 metro segundu karratu. Gogoratu, eremu elektrikoaren ariketak garatu ahal izateko jakin behar dugula, eremu elektrikoa konstante bada, energia mekanikoa kontserbatu egingo dela, eta ondorioz elektroiaren edo partikularen energia berdina izango dela hasierako aldiunean eta bukaerako aldiunean. Gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.